Eta gizeba, gaztiek dauku fama txarra beti, da igual cuando preguntes esto. Baina, bai, nik uste dut ikusten dela jentia gure dauela gauzak aldatu. Nik beti edanik eukidot grin hori sortzeko. Ja, unibertsitatean hasi nintzen proiektu ezberdinak itzen, dokumentalak. Ez dakit, nik uste dut, olako dokumentalak eta proiektuak itzen dituzunean, ez tozula bakarrik aportetan zure inguruko jentiai edo ikusten dagoen nahi, ez? Zupe bai asko ikasten dozu, eta niri asko guztetan jatori. Beste pertsona batzuk ez duztienak ezagutzen olako premiso bat emutia eta rekonozimendua emutia da super importantia, eta emuten dutzu goguak gauza gehiago utxeko. Dauzkogun proiektuak aurrera atarateko, adibidez, laguntzaren bat finantziazioa edo behar badugu daukogula hori premiso hori gure atzian ez, eta gainera dau Kutxa Fundazio batzetik, azkenean dela entitate bat bastante importantia, osagartzen dutzu ja leku baten, ez? Nire proiektua da Pletina Estudio Kreatibo. Nik gurotena gaur egun Pletina Estudio Kreatibokin da urtean pare bat aldiz itxia proiektu batzuk neriak, propioak. Eta hortarako, klaro, finantziazioa behar dut. Eta adibidez, munduzkoen premisoan zati bat seguramente joango da hortarako. Eta benetan, honek emuten dutzun rekonozimenduak eta bebai esatia, ondo soiaz, basa bizitzen zehoze. Nik esango nutzen, konfiantza euskitzeko, nik ez nagoen uste irabaziko nagoenik, baina behitu hemen nau. Eta gero ni behintzet, presentau nintzenean, sentiru nintzen super ondo, nire buruakin. Eta ez nagoen irabazi, baina ja bakarrik presentetiagatik eta esatiagatik, joe, zema gauza inditzu den.